Olako jaleoa, ezta? Bai. Hola, ezer pisatu bari? Arratsaldeon eta ongi etorri Euskal Herriko podcast desastroso eta lotxagabenera. Baina penetan diozuet, oberena. Anramari Kastolako Euskal Elkarteko ikasleak gara. Eta okurritu zaigu mundua oraintxe bertan behar duena beste podcast batela. Oso gitzi daude eta? Baina podcast ez alda zerekin idazten, ane? Ketikizmikeiz, tio, zu beti zure arauekin. Podcast, tio, podcast! Nik esaten dudana da ortografiak asko esaten duela pertsona batengan. Eta orain zer? Esan dozkue sobre bat daukagula gonbidatuaren izenarekin. Fijo, izango da beste irakasle bat. Ze originalak. Zortzu aguantatzen ditugu ikastolan, eta beste bat, ezin liteke. Segurenik Euskal Elkarteko Mikel, Julene, Zoion eta betiko espritzagaz. Euskara oso garrantzitsua dela. Egia dela badakigu, baina aspertuta gaudean beste diskurtsoa. Bueno, norbaitek daki non dago sobre hori? Naburroma bat dago, olako pertsona tutoriko da gure programa honetara. Buah, que fuerte, tío! Bueno, a ver zer urtetan dan. Txalo bero bat, miren amurizarentzat! Eskerrik asko, Agur, eta eskerrik asko, Ane, egia esan ez dut oso ondo jakin, nora nentorren, baina sorpresa ona hartu dut. Hemendik aurrera ez dakit, nora jongo da nago. Ondo iruditzen bazaizu, lehenengo bertsolaritzari buruz galderak egingo dizugu, eta gero beste motatako galderak. Ederto? Zer sentitzen duzu bertso bat improvisatu baino aurretik? Batzutan nik esango neuke urduritasuna izaten dela beti. Batzutan izaten da urduritasun ona, badakizunien zer esan eta uste duzunien ondo jongo dala. Momentu lotxagarririk bizi alduzu bertsoetan? Zoiate bertso txarrak botatiek, pasabiate holtzara igotzen frontoi baten eskilaretan jaustie, pasabiate zuriz gelditzie, pasabiate kantetan egon eta ordula ordenera edo konturatzie berrageti ezabalik neukola, ganetik. Bertxotan jende askoren aurrean egiten duzu, baina norbait plaza huitz batean egin alduzu. Bertsolaritza da azken baten komunikazio ekintza bat, podcast bat, eikie moduen podcast batek zentzu edeko dakizuenien beste aldien egongo dala bat ematen zuten. Bertzuaz bardin, beste aldien dauen hori hor dauela igertzen duzunien, hor bihurtzen da benetako. Ez naz oso lan ohitura berezizetako, saiatzen naz adibidez, kotxien banoi esaio batera, bidia aprobetxetan agurre pentsetako, herri hori ezautzen espadot, Wikipedian sartu eta ikusi, alde inguruen ze mendi dauen, ze herri, pertsonai ospetsurik badauen, herri horretan apurtxo bat informaute juten alegintzenaz, baina holan truko. Zer irakatsi dizu bertsolaritzak bizitzan? Oso lotzatizen nintzen eta lagunek eitzi eta asko kostate jaten. Orduan, bertsolaritzeri esker, ikasi dut, harremantzen, jentiaz egoten, lekuetara guten. Bertsolaritza terapia bat izan daitekela uste duzu? Eta askotan komentetan dugu hori, saiora bertzetan jun aurretik kotxien goi ezenien eta bueltan kotxien gatu zenien, horta juten gara berbetan eta izeten da, askotan izeten da lagun terapia moduko bat. Ez dakit jakingo duzun, baina Mugi podcastaren helburuetako bat da euskara ez hain serio hartzea da. Hala ere, bromak egiterakoan beti gaztelerara jotzen dugu. Zergaitik uste duzu hori? Betu oso gogo eta interesgarriz ekarri duzuen, gube askotan eta asko pentsau izan dute horri buruz. Gube eskolan egingo zanien beti euskera zan ez dakizu eri zer kontako zuen. Imaginatzen dut ordutikon aldatuko zala baina zan altxorra eta zaindu beharrekoa edo emote ban beti hiltzen dauen animali bat zala eta guk ezaten gendun, nik ez nahi animali bat. Importantia dela hori pilote hori piztute eukitxe eta konturatzi betu txiste bat egin dut eta erderaz, eta hona erderaz jodot. Baina gero bestalde ikusten duzu, telebistan, zinema, beste lekutatik hainbeste estimulo datoz, ez ja bakarrik gazteleraz, inglesez bebai, oso horreza da, horre gure zirrikituetan sartzi hor. Gaztelera euskara baino barregarriago alda. Gazteleraz beba dugu jente aspergarri, euskeraz dago moduen, eta inglesez, eta italiaraz, eta frantzesez, eta guk asmau biegune da, geurieri... Bat aurretik erronka txikitxo bat daukagu zuretzat. Zenbat, eratara esan dezakezu tximeleta hitza. Tximeleta, pinpilin pausa, kalapitxia, uste kalapitxia esaten dala ondarrun,
Lagundu da zuen pizkat, Guk egin altxabili, aperiko, astatxa, martxita, mitxereta, mitxirika, pertxilota eta txibiltxori. Abet. Ez dakizu zelako plazerra eta sorte izan den zurekin elkarrizketa txikitxo hau egin izan. Bukatzeko zeria aldu da, baina bukatu aurretik bertso bat abestu nahi dugu. Miren amurizada gaurkoan marmarra, idazlea apartata inola etxarra, atorre buruko eta zu berriztarra, zuk ere badaukazu giro zorno txarra. Esan biot, enjoztiezela, hau baino, elkarrizketa